bizitzak arriskuan daude, munduan ez dugu ahotsik. Marokoren erasoak zer, Espainiak ez du erantzunik. Gozea munduan, paradiso sinistuaren barruan, errefusiatuak kalean, itsaso zabalean galduak. Kopitaren neurri, kapitalaren bila bizitzak non? Zer da oinarri, badakizu ez zer diguten zor. Ez zaigu berdin, osasun neurri errealakoz, gazteria itzaki, kriminalizatzeko zuek ados. Gutxi batzuen luzua, herritaren pobreziaz jantzita, kontra soziala helburu, eskubide urraketa zahasita. Poliziaren arropak, herritar odolez guztiak, komunikabide bozak, eskutatzen duten guztia. Amaiera heldu arte, haiekin eguntak hau. Erailiak izan dira, espetxe politiken erruz, etxera itzultzeko grina, egia izango den beldur. Emakume